Zarra handia, Jaurlaritzako industria sailburu ordea hemen gurekin izango dela elkarrizketa izateko, badakizu aurreko astean, funts estrategikoa deritzona indarrean jarri zuela Jaurlaritzak, bide berri bat hartu duela eta hori guztia jorratzeko, batez ere hori guztia jorratzeko deitu dugu Javier Zarra handia. Javier, egunon eta ongitorri, urte berrion, urtea, industria alorrean, ekonomian, zer moduz hasi da? Bueno, oso ondo irutzen zait. Datuak eta behintzat onak dira. Bai, aurreko urtia oso ondo amaitu gendun, datu orokorrak IPIA, Indice de Producción Industriala deitzen dana, PIB-a, esportazioak, langabezia, datu orokorrak oso onak dira, aurreko urtean onak izan dira, eta 2018an ere oso onak izatea espero dugu. Jaurlaritza horretan ahalegintzen ari da, eta nola betere esan daiteke funts estrategikoa enpresa traktorei, enpresa garrantzitsuei, beste bigarren mailako enpresa batzuetatik nola baitere ipar horratze lan hori edo tiratze lan hori egiten duenei laguntzeko dela, lehiakortasunean garatzeko, eta baita nola baitere enpresak bertan sustraitzeko. Ze garrantzia dauka, kafen akzioen euneko 1,24 erosi zena 15 milioi euroen truke? Bueno, lehenik eta behin esan behar dugu, halako operazio bat ezin dela egin guk erabekitzen dugu momentuan, baizik eta oportunitate edo aukera lehio bat ireki behar dela. Ze enpresa guzti hauek pribatuak dira. Beraz, jabeak edo jabe batzuk behintzat saldu nahi behar dute. Orduan, momentu honetan kafekin segertatu da, aukera bat sortu zaigula. Kafen jabe batek, Kutxabankek, zehatz-mehatz, akzioen zati bat saldu nahi zuen, eta guretzat importantia zen, garantzitua zen akzio hauek erostea. Zergatik, iruditzen zaigulako Jaurlaritzak hor egotea hainbat gauzarako lagungarria izan daitekela. Adibidez, erabakitze zentroa Euskadin finkatzeko. Iruditzen zaigu, guk arraigoa esaten duguna, erabakitze zentro hori hemen sustraitzea, hemen finkatzea oso garrantzitsua dela. Eta Jaurlaritza hor jabe bezala egotea, iruditzen zaigu horretarako lagungarria izan daitekela. Sustraitze hori arriskuan zegoen, kafen kasuan? Oain momentuan ez, baina behin eta berriz diot, Jaurlaritza hor egotea sozio bezala, iruditzen zait lagungarria izan daitekela sustraitze edo finkatze hori bermatzeko. Horretaz aparte, tamainaren erronka. Geure enpresak, euskal enpresak, hemen badirudi handiak diala, baina nazioartekotze estrategian hasten direnean eta mundurate ateratzen direnean, ikusten duguna da gure enpresak txikiak diala. Eta bere kompetentziarekin konparatuz, tamaina falta zaie. Beraz, Jaurlaritza hor, sozio bezala ukitzea, iruditzen zaigu baita lagungarria izan daitekela beraientzat. Eta hirugarrengo puntu bat dago oso garrantzitsua. Eta hirugarrengo puntua da, enpresa hauek estrategikoak diala Euskadirentzat, traktoreak diala, eta guk bultzatu nahi duguna da, beraien euskal hornitzaileekin, euskal proveedoreekin egiten duten lankidetza hori sakontzea. Zertarako, gauza hainbat eta hainbat gauza hobetzeko. I+D edo efizientzia energetikoari buruzko inbertsioak, garapen teknologikoa, 4.0 estrategia garatzeko, hainbat eta hainbat gauza aurrera eramateko euskal hornitzaileen eskutik. Eta iruditzen zaigu Jaurlaritza hor enpresa traktore hauetan sozio bezala baldin badago, hori guztia laguntzeko gai izango gehala. 15.000 euroko inbertsio izan da, eta hori nahikoa da, hori eraginkorra da, esate baterako zuk esan duzuen enpresa horien haunditzerako, lehiakortasunean garatzeko eta 15 milioi euro ez dirudi hainbeste izan daitekenik. Bueno, hori da lehen pausu bat. Esan dudan bezala, aukera lehio bat ireki behar da, eta hauain 15 milioi eurotako aukera lehio bat ireki zaigu. Beraz, lehen pausu bada. Guk konpromesu bat hartu dugu, eta Jaurlaritzaren konpromesua da legealdi honetan 100 milioi euro jarriko ditugula, halako akzio estrategikoak erosten juteko pixkanaka. Iniziatiba horren helburua ez da epe motxian rentabilitate bat ateatzea. Ez. Guk nahi duguna da epe luzerako estrategia bat, eta lehen esan dudan moduan,
geure enpresei lagundu, euskal hornitzaileekin lan egiten, tamaina irabazten, eta abar, eta abar. Funtsak uste dut 250 milioi izango dituela, aipatu duzu Jaurlaritzak beste, uste dut orain hasieran 30 milioi jarri direla, erdiak EKAFen inbertitu dira, Jaurlaritzak beste 1 milioi jarriko dituela, hor beste 120 faltako lirateke enpresa pribatutatik etorri daitezkenak. Noiz etorriko da dirutz hori, nondik, zein izango da 120 milioien iturria? Bueno, guk pribatuekin hitz egiten ari gea, bereiekin lanean gaude, pribatuak ezberdinak izan daiteke. Pentsio funtsak daude. Hori aipatu zuen azpiezuk, Sailburu. Hori aukera bat izan daiteke, baina beste pribatu askok ere prest egon daiteke halako iniziatiba baten parte hartzeko. Beraz, gu bereiekin lanean gaude, baina esan bezala oain aukera bat geneukan. Eta ez genuen aukera hau pasatzen utzi nahi. Pribatuekin lortuko dugu tresna hau sortzen, eta ikusiko dugu azkenean tresna bat dan, edo tresna ezberdinak diran. Zeren eta euskal enpresek behar ezberdinak dauzkate. Batzuk, haunditze prozesu baten daudelako, edo proiektu haundi bat puntuala daukatelako, adibidez, dirua behar dute, edo kapitala behar dute, 5, 6 edo 7 urtetarako. Eta horretarako adibidez, kapital pribatua oso interesgarria da. Hor, iniziatiba publiko-pribatua oso interesgarria, zeren eta epe motxian hor rentabilitate bat lortzen duzu, hortik ateatzen zea, eta diru horrekin gero beste enpresa bati laguntzen diozu. Baina izan daiteke beste enpresa batzuk beste behar batzuk dauzkatela. Eta izan daiteke, kafen moduan, enpresa estrategikoak diala, traktoreak diala, eta agian guk hor egon nahi dugu ez 5, 6 edo 7 urtetarako, baizik eta epe luzerako, beraien estrategia garatzen laguntzeko. Beraz, ikusiko dugu azkenean instrumentu bakarra edo herramienta bakarra sortzen dugun, edo herramienta ezberdinak sortzen ditugun pribatuekin, zeren eta esan bezala euskal enpresak dazkaten beharrak ezberdinak dira. Kafen sartu zaretela aipatu duzuen nolabait ere kafen aukera sortu delako. Kafen bakarrik sortu da orain aukera, bazeuden beste aukera batzuk ere? Momentuan, orain kafeko aukera ireki zaigu, eta desde luego atentu egongo gea, eta aukera berriak sortzen baldin badia, hor egongo gea. Badago beste aukerarik, aurreikuspenen bat badago, ze bestelako enpresetan egin daiteken? Momentuz ez dakau aukera gehiagorik mahai gainean. Diru pribatuaren gai horretan, EPSV-en erabilpena egingo balitz, hor uste dut funts horretan 24 milioi euro daudela, lehen sindikatuak kontra agertu ziren. Orain uste duzu behar bada sindikatuek aldaketa, beraien jarreran aldaketaren bat, beste norabideren bat izan dezaketela? Bueno, ez dakit. Gertatzen dena da, sindikatu batzukin oso berezia da. Jaurlaritzak egiten baldin badu, geizki egiten du. Eta ez baldin badu egiten ere geizki. Edozein gauza egin, ala ez egin, gu geizki, eta beti gure kontra. Beraz, gu geurera jongo gea. Guk ziur gaude iniziatiba honekin euskal industriari laguntzen diogula, eta iniziatiba honei pentsio funtsak batzen baldin badia, asko hobeto. Oain, pentsio funtsa hauek pribatuak dira, eta guk egin behar duguna da, erramienta bat sortzen baldin badugu, egin behar dugu erramienta serio bat, eta beraientzat atraktiboa dana, beraien dirua hemen inbertitzeko. Bestalde, nolabait ere sindikatuen kritikak eta hor daude, eta ikusiko da etorkizunean ze jarrera hartzen duten edo ez duten hartzen. Beste kritika bat ere entzun da, alegia, ondo errotutako kontratu onak dituzten eta lan maila oso ona, lan karga ona duten enpresei laguntzean neurri batean kritikatu egin dute eta horren bideragarritasuna ere zalantzan jarri dute batzuek. Alegia, ez alden hobea edo kontraesana dela, kinka larrian dauden beste enpresa batzuei hainbeste laguntzerik behar bada ematen etzaielako edo haiei eman beharko litzaiekelako. Bueno, gure helburua da enpresa guztiei laguntzea, baina bakoitzari lagundu dezaiokegu modu ezberdin batean. Hau da, krisian dauden enpresetan, edo hartzekodunen lehiaketan dauden enpresetan, guk ezin dugu dirua sartu. Zeren eta dirua sartzen baldin badugu, Europatik estatu laguntza bezala konsideratzen da. Beraz, hori guztiz debekatuta daukagu. Beraz, krisian dauden enpresei noski laguntzen diegu, baina beste modu batean. Inbertsoreak bilatuz, edo daukaten egoera kudeatzen laguntzen. Baina ez dirua sartzen, baizik eta Europatik ez gaituzte baimentzen.
Beste kasuetan, adibidez, traktoreak eta estrategikoak diren enpresekin, hor dirua sartu dezakegu, eta hori da egin deguna, zehaz mehatz. Kafen sartzeak nolabait ere zerikusirik izan du Siemensen, ITPen eta gertatu errekorra agertu den errotzeari dagokionez behintzat agertu den mamu horrek, fusioak eta gero fusioak ekarri dituzten langileengan eraginak eta aurreratu du prozesua guztia? Bueno, guk aspeldi erreflexio bat egiten ari ginen Jaurlaritzan, dudik gabe operazio hauek gertatzen direnean, kasu batzutan gustatuko zaizkigu gehiago edo gutxiago. Baina hori merkatua da, eta batzutan kanpotik etortzen dira euskal enpresak erostera, eta beste batzutan Euskadiko enpresak kanpoko enpresak erosten dituzte. Ni dakidanez behintzat, aurreko urtean uste dut euskal enpresek 90 kanpoko enpresa erosi zituzten, beraz hori merkatua da. Batzuten erosi egiten gaituzte eta beste batzutan guk ateatzen gea erostera. Oain, esan bezala, traktoreak eta estrategikoak diren enpresekin guk erlazio berezia izan behar dugu, lehen esan dudan moduan, hornitzaileekin, euskal hornitzaileekin, euskal proveedorekin daukaten erlazio hori sakontzeko, bultzatzeko, eta azkenean kadena de valor osoarentzat oso positiboa dalako. Euskal enpresek atzerrian ere enpresak erosi dituztela aipatu duzu, eta hain justu ere nazioartekotze Euskal Agentzia ere sortu da. Horrek ze desberdintasun dauzka, esprik mundu zabalean dauzkan uste dute 14 bulegoekin. Ze bete behar izango ditu agentzia berri honek? Eskumen gehiago izango du, gutxiago, paraleloak izango dira, batek bestea hartuko du? Bueno, agentzia honek esprik dazkan 14 bulego hauek jasoko ditu bere gain. Esprik, nik uste dut azken 35 urtetan izugarrizko lana egin duela euskal enpresa eta euskal industriaren alde, baina ezin gea hortan gelditu eta iniziatiba berriak martxan jarraitzen dugu Espriren bitartez. 2017an Euskal Zibersegurtasun Zentroa martxan jarri gendun, Espriren eskutik, 4.0 estrategia hori garatzen laguntzeko geure enpresei, eta horretaz gain nazioartekotzeko agentzia hau sortu dugu. Zertarako, nik esango nuke 3 helburu nagusiekin. Lehenik eta behin, euskal enpresari balio erantzi handiagoko zerbitzuak eta programak emateko, oso garrantzitsua. Horretaz gain, unidade inteligentzia kompetitibo bat sortzeko, eta hau zer da? Hau da, daukagun informazio guztia aztertu egin nahi dugu, 2 helburu nagusiekin, guretzat, administrazioarentzat, geure politikak eta geure programak ondo aztertzeko eta ondo bideratzeko, eta bestalde eta batez ere geure enpresei laguntzeko. Daukagun informazioarekin, nazio arte mailan sortuko diran arazoak edo irekiko diran aukerak aldez aurretik geure enpresei mai gainean jartzeko eta beraiei erabaki zuzenak laguntzeko. Ze informazio mota da hori? Informazio pila bat daukagu, politikoa, ekonomikoa, soziala, baina hori guztia ondo aztertu behar da, ondo klasifikatu, ondo kudeatu. Eta aurreikuspen bat egin behar da? Saiatuko gea. Erabakiak hartzeko? Hori da, saiatuko gea aurretik informazio guztia hori aztertzen, eta esan bezala ikusten baldin badugu aukerak sortuko diala, edo arazoak sortuko diala, mai gainean jarri, geure enpresek hartu behar dituzten erabakiak zuzen hartzeko, baina informazio guzti hori eukiz aldez aurretik. Eta hirugarrengo puntua izango litzateke, zuk esan dezun moduan, kanpoan dakagun bulegoiek edo sare hoiek agentzio berri honek hartuko ditu bere gain, eta sare hori sendotu eta handitu egin nahi dugu. Zeren eta sare horrek geure enpresei izugarri laguntzen die bere nazioartekotze estrategian. Zabaltze horretan behar bada ulertu daiteke Mir herrietara egindako bideia? Bai, noski baiet. Ze eman du esperientzia horrek edo? 2017an Londresen bulego berria ireki gendun, 2018an albaldin badegu beste bulego bat irekiko dugu, eta ikusi behar dugu zein dan tokirik aproposena bulego berriak irekitzeko. Aurreko urtean azaroan Emiratos Araben egon ginean,
nire ustez oso bidai interesgarria, 20 euskal enpresa dagoeneko handaude lanian, energiaren arloan, berriztagarrien arloan, oil and gasaren arloan, trenen arloan, eraikuntzaren arloan, beraz, aukera izugarriak daude, eta albaldin badugu berriz ere joango gea, enpresen eskutik, zeren eta handauden aukera guzti horiek aprobetxatu egin behar dituzte gure enpresa. Gerotxeko beste galderaren bat egingo dizut, solaskideen txanda da, Pilar, gauza da? Egunon, Pilar. Aipatu duzu inbertsio funtse honen helburua dela proiektu estrategikoetan apalankatzea nolabait esateko, eta besteak beste, horren gaineko nolabaiteko eskua edo izateko, benetan estrategikoak eta traktoreak izaten jarraiezaten. Jakin nahi nuke nolabaiteko kontrolik izango ote den egindako inbertsio horren gainean. Izan dira proiektu batzuk diru publikoz lagundutakoak, gerora bestelako bidea hartu dutenak, eta jakin nahi nuke aurre ikusi den hori funts honen eraketan edo aipatu dituzun erreminta desberdin horien eraketan berriro gerta ez dadin edo horren gaineko kontrola eta benetako eskuduntza izateko. Noski baietz, kontrola izango da, eta lehen esan dudan moduan, hau da eman dugun lehen pausua besterik ez. Hau da epe luzerako estrategia bat, albaldin badegu geure posizioak onditzen jungo gea, eta albaldin badegu gure nahi esango litzateke enpresa hauen administrazio kontseiluan presentzia aukitzea, eta enpresa hauen kudeaketan bentsat parte hartzea. Beraz, kontrola egongo dela, noski egongo dela. Patxi? Bai, nik galdera bat daukat, ehuneko bat hori erosita, azken finean, Kutxabanki erosi zaio. Orain arte esku publikoetan egon den tarte bat, berriro instituzioen eskuetara pasatzen da, baina Kutxabanketik horrek beste oso argi uzten du Kutxabank salerosketan ari dela. Baina galdetu nahi nizuna zen, egon dira beste aukera batzuk, seirena egon da, hemen berton Zelen ehuneko 40 akzioena galdu dira, nolabait, publikoa zirenak galdu dira, eta orduan, orain ikusi dugu operazio hau, eta operazio honek oihartzun handia eduki du, ehuneko bat hori, baina milioi asko direnak, baina zein da lehentasuna? Enpresa errentagarriak izatea, ala tejido hori, hau da, industria politika benetako bat, lanpostuak bermatzea lehentasuna da, ala ondo doazen enpresetarako kontzeiluetan egotea da asmoa. Lehentasuna danak dira, danak. Gertatzen dena da, lehen esan dudan moduan, bakoitzak behar ezberdinak dauzkala. Zelen egon ginen, kapitalian egon ginen, eta hortaz aparte kredito partizipatibo bat sartuta daukagu, 2 milioi euro, eta hor dago. Seir egon ginen, eta gaude, baina hartzeko duen lehiaketan dago, eta bagaude oraindik, eta daukaguna segurazki galdu ingo dugu. Baina hori, politika hau aurrera eraman dugu orain arte kapital riesgo moduan. Euskal enpresei laguntzeko. Kafekin egin duguna da beste gauza bat, da ezberdina. Orain arte ez duguna egin izan da enpresa haundietan, enpresa traktoretan, estrategikoak diren enpresetan sartu, lehen esan dudan moduan, kadena de valor osuan politika bat bultzatzeko. Hori da egingo dugun gauza berria. Enpresa traktoretan, estrategikoetan sartu. Hori da ezberdintasuna. Kezka da, langabezian geratu baruten hoien kezka da, orain badago nolabait parte hartzeko asmo bat, eta aukera eduki dugunean, Zelen ehuneko 40 izan da publikoa, eta galdu eginda, utzi eginda, akzio horiek utzi egin dira. Hor, jende horrek behar du azalpen bat. Hemen ikusten ditugu diputazio aurrean, bere papel higienikoarekin, eta lana galdu behar dute. Ze azalpen ematen zaio horiei? Zelen egoera bideratu eginda, hartzeko dunen lehiaketan egonda, baina atea da, inbertsore bat etorri da, eta Zelek bere ibilbidea berriz hasiko du. Kapitala sari naiz, baina... Ehuneko 40 horretaz sari naiz. Baina guk kapitalean 1.000 euro geneukan, 1.000 euro, eta kredito partizipatibo batean 2 milioi euro. Beraz, Jaurlaritzak lagundu duela, hori dudaz kanpo dago.
Jaurlaritzak lagundu egin du eta hor inplikatu egin da. Xeiren kasua ezberdina da. Xein kapitalean egon ginen eta Xeiren egoera larria zenean kapitala handitzeko pres zegoen sozio bakarra Jaurlaritza zen. Diru berria jartzeko pres zegoen sozio bakarra Jaurlaritza zen. Beste guztiak ez zuten dirua jarri nahi izan. Hori dela eta hartzedunen lehiaketan erori izan. Beraz, lehen esan dudan bezala, zein da lehentasuna guretzat? Danak, txikiak eta handiak. Bakoitza bere bidetik eta bere erramentekin. Oain, baita, argi izan behar dugu, nahi dugun guztia ezin dugu egin. Eta krisian dauden enpresetan, hartzeko dunen lehiaketan dauden enpresetan, dagoeneko hor dauden enpresetan ezin dugu dirua sartu, zeren eta hori estatu laguntza konsideratuta dago. Juanjo? Zuek planteatu zuen, esango genuke, enpresa traktoreen akzioak erostea, hori plan estrategiko ekonomiko baten barruan dago. Planteatu zuen horrekin batera plan deontologiko sozial bat joatea horrekin batera. Alegia, enpresa horietan saiatzea langileen baldintzak hobetzen, ez dakit, management eta langileen artean dagoen soldata aldea gutxitzen, nolabait ere, enpresa horietan baldintza sozialak bermatzen zuek dirua edo akzioak erostearen truke. Ulertzen da, ez bakarrik plan ekonomiko bat, baizik eta plan sozial bat enpresa horietan, aparte hemen gelditzea, saiatzeaz aparte, ez? Bueno, geure helburu nagusia da enpresa horien egoera sendotzea, indartzea, eta espero dugu guk hor sozio edo jabe bezala egotea, nahiz eta zati txiki batean, sozio bezala egotea, enpresa horientzat lagungarria izango dela. Lagungarria baldin bada, soldatak igotzea posible izango da, edo erraixagoa izango da. Soldatak igotzeko lehenik eta bin dirua erabazi behar da. Eta horretarako espero dugu Jaurlaritzaren presentzia lagungarria izatea. Ez idatzita, esago genuke, hildo bat akzio entruke, guk hau nahi genuke Eusko Jaurlaritzaren aldetik, hori ez dago pensatuta eta zehaztuta. Ez. Tira, honen bestez, Javier Zarraona india, lehen da biziko urratsa, funts estrategikoak lehen da biziko urratsa egin du, askoren ustez oso garrantzitsua dena, eta ikusiko dugu Euskal enpresak indartzeko eta sustraitzeko helburu horrekin zer gertatzen da etorkizunean. Eskerrik asko, Euskal Telebistaren deiaren entzutegatik eta jarraitu gara. Eskerrik asko zuen. Elkarrizketa amaituta, honen bestez, 10 albisteak ere baditugu, Amane Ibainezen eskutik. Hasi da Arabako lurraldea, astear da, une batetik bestera hasiko da Arabako lurraldea auzitegian de Miguel auziaren makroepaiketa. Alfredo de Miguel eta Arabako EAJko hainbat goi kargudun hori epaituko dituzte. Komisioak obratzeko iruzur sarea sorte ote zuten ala ez argitzeko. Fiskaltzak 54 urteko espetxe zigorra eskatzen du de Miguelentzat, sareko burua zela leporatuta. Beste 25 auzipetuentzat 4 urtetik gorako zigorrak eskatzen ditu. EAen inoiz egin den epaiketarik handiena da, peritu eta lekukoen artean 150 bat lagunek deklaratuko dute. Luze joko duela aurre ikusten da, dirudienez, ez da urriaren 25 baino lehen amaituko. Hutsik ikusten ditugu Arabako auzitegi probintzialeko aulki hauetan 26 lagun eseriko dira gaurtik aurrera de Miguel auziaren makroepaiketan ustelkeria politikoa egotzita. Alfredo de Miguel Arabako EAJaren bigarrena izandakoa, Aitor Telleria Araba buru batzarreko kideoia eta Koldo Otxandiano Arabako jiltzalen nabarmena dira ezagunenak. Fiskaltzaren arabera, legez kanpoko komisioak kobratzen zituen sare bat eratu zuten. Sareko burua Alfredo de Miguel zela dio eta EAJko goi kargu gisa zituen ardura politikoak erabili zituela bera eta beste hainbat laguna berazteko. Horretan oinarrituta fiskalak 54 urteko gartzela zigorra eskatzen du de Miguelentzat. Defentsak fantasiazko kontaketa sinestezina dela dio eta EAJko Arabako bigarrena zena aske uzteko eskatu du. 2009 urtean egin zuen eztanda kasuak Aino Alberdi abokatuak jarritako salaketa baten ondoren. De Miguel eta Telleriak 100.000 euroko komisioa eskatu ziotela salatu zuen kudeatzen zuen enpresari bati Arabako parke teknologikoaren ampliazioaren lanak eman zizkiotenean.
Prozesu luze aurre ikusten da, 100 saio baino gehiago izango dira eta 150 lekukok eta perituk deklaratuko dute. Epaiketa urriaren 25 arte luzatuko da. Gaurko eguna EAJarentzat ez dela gustukoa esan du Aitor Estebanek Radio Euskadin egindako elkarrizketa batean. EAJko Kongresuko bozeramaileak deitoratu du justizia